Ikusiko dugu zelan txertatu aldan tarea batean formulario bat eta ikasleek zelan bete behar duten eta zelan formulario betetzen dutenean automatikoki agertuko zaio lana bidalita moduan eta geuk hartzen dugu ja horren erantzuna. Sortzen dugu tarea bat, bai, adibidez, definizio eremua, eta txertatuko dugu dokumentu bat. Dokumentu hori, hemen daukanik, da formulario bat. Vale? Formulario hartzen da, eta tarea, bueno, limita ipini eta betikoa, eta orain sortu. Vale? Crear. Vale. Listo dago hemen tarea. Ontxe noia ikasle moduan, eta ikasle moduan, agertzen jat berriro, bai, hemen, definizio eremua, daikot abrir, bai? Eta sartzen danean, hemen aldugu añadir, crear, bueno, hemen dago definizio eremuaren hori, klikatzen dugu hemen, eta berak betetzen dau, bai? Eta betetzen dau eta bidaltzen dau. Bidaltzerakoan, hau agertzen zaio berari, eta ireki lana klikatzen badau, agertzen daia lana beteta. Eta bidalita moduan agertzen da. Orduan, irakasleak parkatu, orain, dauko hemen beteta, vale? Eta formularioaren erantzun horrizan, ja agertzen da bigarren erantzun hau, listo. Beraz, ikusten duzunez oso simplea da. Txertatu formulario eta ikasleek betetzen dutenean, automatikoki lana entregata moduan agertzen zaigu eta gainera erantzunak berton.